gatoz hona pentsetan erakunde badala ja, eta sarratute dauela, eta ez dau sarratute ezebez. Osa, zabali dago edonontzako eta edonoiz aldaturri edonor. Hori egune politxe da, baina antolatxie nahiko gatza edo, bueno, gatza espadabe bierra dago atzetik. Osa, lortu dana da, berez herrikeko jentiek ja hori egun espero dabela. Igual ez dana lortu hainbeste eta jentie prozesura etortie. Igez, adibidez, 1.300 da 40 pertsona egon ginen gutxi gora bera jate. Txu ninaz, eta txu. Dana gara txu. Txu ez da goze bat, txu ez da sekta baten sigla bat, txu azkenean isekera bada. Txu eda beren kuadriatik aparte, baina haute hori zen da beren kuadriatik aparte, beste jente bategaz batzen dana, edo zerreiteko. Alda izen bai kafe bat hartzeko, niretzat hori txu izetia da. Azkenean zure roiotik urtetan zarenean, txu izeten zabiz. Azken finean usteot helburue bertan egunien baino prozesuen dauela. Harremanetan jartzen garenien gure kuadriakoak kas, ez da beste pertsona batzukaz, dire asambleatan. Goazela bai kuadria ezberdinetatik, batzen gara gerriko gazteri desberdine, eta hor sortzen da benetan alkarregaz komunikazioa. Bertan egunien bai, bagoiez, bakoitza bere kuadrilegaz, eta ez tekogu bestiekaz hori lortu nahi dan harreman hori ez. Horregaitz da niretzako benetan importantie prozesue, ze hor da benetan helburue lortzen dan momentue. Gaztien artien eitzen dan jaize, gu bakarrik, ja hori ona da. Akibien honi gaztetxien hosienak eta antolatu bena lehenengo gaztelen txutxu, lonja baten eitxe batxarra, jente hurbiltzeko. Eta hemen izen zan, zapalketan izen zan. Eta, bueno, ni hemengo kidien azen esan, joan egon azen txuten ia, zer. Eta jente nahiko batu ginen, eta guztien jaten prozesua. Ze ikusten hauen, era ezberdineko jentie batzen genezala. Hau da, adine ezberdinetakoak, ideologi ezberdinek, eta jentiez prestegoan lan eitzeko, zeu zer komune lortzeko. Izen hartu dugu, baina juerga den izena da. Da ez, nahi hori jatu guztetan. Baina horren atzeti dagoen dana ez da jorria, agarri. Da hori iztakit jentiek. Hori kontzeptu barneatu bat egon ala ez. Ni oin banabil, baina hementik eta hortu batzu barru igual nahi segongo eta bardin jarraituko helburu hori da. Lonjari lonja eta gudabenak parte hartu, batez behortara bidiratu den lonjari lonjara eitera. Batzu izetia da, bestikaz komuniketako erreztasunedeko egun jenti izetien, itxu banaz. Aztelen txutxu bera prozesua zabaltxie herri guztien zier. Ni azpiegitura arloan nau, beste batzukaz, da udaletxe gazein berba, maizek antolatu, soinue alkile, estenatok ize alkile, dana. Batez be, eta maiuskulatan jartzeko gauza bat, zelan jentik ez daben basurie batzen. Zelan jenti ez dauen horregaz kontzientziz eta geratzen da plaza guztize, mierda batein je. Eta hori nik ez dakit zelan esan bierdan, zelan esplikeu, moten dire basurako boltzak, moten dire bai azalpenak. Jentie involukeretik. Jentie dana nahi dugu eukine eskure. Dana emon da egin, jun, pai ejan, edan, juerge bota, dagur. Da hori ez da kuestinoa. Disfrutie ez da bardine, ikusten dozunien jente asko laguntzen dotzule, edo zu kriston pisuei gertezunien ganien danak ondo urtetako. Bate mazatu zen ikustezunien zelako hurbiltasune dagoen jente hartien, zelako jente diferenti eta zelako harreman honak inguzen, lotxabarik itxengula berba. Holan ezagutu jenti eta hori nietxako bai benetan aberazgarri ze, idabarrizketan txuteko. Gaztia komunikatia era sano baten. Bakoitza bere ideak sartzen da, eta bertan, adostasun batera heltzen saiatzen gara. Kuadrilla batekoak, leku ambiente diferentietakoak, danok batzen gara. Azken jaiegun bat egun bat da, baina urte osoan harreman horrek eta hobetzen basuz, segurazki laguntasunerako eta lanen baten birrosuni eta errestu ingo dutxo ez gauzak. Gauzak lantzen duguz, jentin igual denengo biderra da asamblea batera datorrena. Batzurik uste behitzeak igual batzuk 16 urte dekiez, beste batzuk gehiago dekoguz. Orden izai irabazte dut, egunero, nire zapaturo domekero berdin eitzen nire kuadrikakaz. Jenti eriteitzetzat etorteko zen merezi du. Badekotor nire lagun talde bat, badakitzena beti hor doela eta eskerrak hor dauzela. Baina nik uste dut,
beste gauz asko behar dugu zela. Osea, ni bidot murugaz kafe bat hartzen joan, julenegaz joan ez dakizer tontekeria ditzen, erlantzagaz dakizer grabetan da remolke baten izi hostiz hartzen. Orduen nik horre gauza bitez. Positiboa da, guretzako, herrientzako, gaztientzako, da nik uste dut beste ekitaldi batzutarako, etorkizunerako, ona dela. Nitzu bat naz, uste dut. Da asko gara txu. Batzuk ordea, txuz anonimoz, baina txu edia. Txu gaizo biharde. Nik uste danak gule barroen txu hori. Da jakin bigu etaten, da esaten bai, ostra, ni betxuenaz. Bai.